Nafarroako lurralde auzitegiak ez du onartu iazko Sanferminetan emakume bat bortxatzeagatik espetxean dauden bortz akusatuen eskaera. Epaiketa iritsi bitartean behin-behineko askatasuna nahi zuten bortz gizonek, baina ez du halakorik onartu auzitegiak. Kartzelan segitzeko erabakia hartu arren boto partikular bat ere izan da magistratuen artean. Bertan, magistratu horrek dio espetxean egotea baino badaudela alternatibak. 6.000 euroko fidantza ordaintzea, etxe bizitza batean sartzea momentu oro eurekin harremanetan egon alizateko, telefono bidezko kontaktua mantentzea eta pasaportea kentzea. Joan den urteko Sanferminetan uztailaren 7an emakume bat bortxatzea leporatzen diete kartzelan dauden bortz gizonezko horiei eta fiskalak 22 urte eta 10 hilabete arteko espetxe zigorra eskatu du euretako bakoitzarentzat. Nafarroko lurralde auzitegiko bigarren sekzioak aldiz iritzi du behin-behineko espetxealdian mantendu behar direla. Taldean berriz ere delitu berbera egitea ere ezin dela bazterrean utzi iritzi du lurralde auzitegiak auto berean. Magistratuen hitzetan aldiz, preso mantendu behar dira akusatuak epaiketa izan arte. Epaiketa udazkenean izaten aldela helarazi dute. Eraso eta salaketak ordea ez dira hor bukatzen izan ere pasaden asteburuan 3 emakumek eraso matxistak salatu dituzte. Horren harira 3 gizonezko atxilotu dituzte eraso horiekin zerikusia dutelakoan, emakumeetako bat gainera 8 hilabetez dago haurdun eta kolpeak jasan ditu bikotekidearen eskutik.